denok bilakatu omen gara arkitektu, alarma egoeran egon gara, itzialdia egin dugu gure etxean bakotzak, eta denok begiratu diogu bizi garen toki horri, ez? Argi gutxi, espazio txikiak, balkoirik ez, terrazarik bai. Gero, konfinamendua leuntzen joan, eta kalera atera gara, eta orduan konturatu gara espaloiak txikiak direla, eta gure hiria ere ez dagoela agian egoera honetarako prestatuta. Pandemia honek hirigintzaz berba egiteko aukera eta hausnartzeko aukera eman digu, eta emango digu, eta horiek izango ditugu izpide, Ula Iruretagoiena arkitekto eta EHUko irakaslearekin. Haupa, Ula. Bueno, COVID-19an mundua hankaskora jarri du, sektore eta esparru guztietan, eta honetan ere, ez? Eta aitortu duzue, oso espazio hori asko begiratu diogula, ez? Krisialdi honetan. Bai, ustez oso biruz, ez dakit, arkitektonikoa edo espaziara esan, ez? Baina, klaro, batean espazioaren dimentsioak, ez? Distantziaren erronkarekin, ez bakarrik gure etxeak, kaleak, hiriak eta dendak ere bai, ez? Niretzat oso interesantea izaten ari da, edo zein denda, edo zein zelan egokitzen ari garen, eta bakoitza zelan irakurtzen duen espazioa eta nola moldatzen ari den, eta nik uste dut hori dela klabea, ez? Espazioak egokitzen, moldatzen, ez? Egoera batetik bestera. Lehenengoz bizi izan dugu itxialdi bat, nik gutxienez, eta etxeari begiratu diogu lehenengo, ez? Bizi garen espazio horri, ez? Nolakoak dira Euskal Herriko etxeak, iak gehienak, Euskaldun gehienok etxe komunitarioetan bizi gara, ez? Hirietako etxeak, ez? Etxe kolektiboetan, ez? Bizi gara gehienok, ez? Eta COVID-ekin, etxealdia inoiz entzun dut, ez? Itxialdiaren etxealdia izan dela hau, ez? Segurazki askorentzat, hainbeste denbora etxean, espazio batean, ez? Batik bat, baina zurea den espazio batean, ze etxea norberak eraikitzen duen nire ustez espazio intimo horri egiten dio referentzia, eta hausnarketa hori, gure barnetik eta inguratzen gaituen hordara jartzen gaitu. Egia da, norberak egindako gogoeta bat izan behar du, ez? Baina nire ustez interesantea da bakoitzak nola ikusi duen bere lekua, ez? Ze gabezi azaldu dizkion. Orain hitz egiten ari gara balkoietaz, baina norbaitentzat hori garrantzitsua izan baldin bada, segurazki etxearen erosketan edo etxearen alkilerran, ez? Momentu hori erabaki oso garrantzitsua dago eta momentu horretan seguru pertsona edo nukleoak egin duela gogoeta bat zer nolako espazioa bilatzen duen etxe batean, segurazki hori izan da lehenetsi duena, ez? Bere, hainbat kasuistika daude, ez? Baina baita ere ze puntura arte herrigunean edo hirigunean edo nun kokatzen garen edo zer dagoen gure ingurunean, ez? Balkoia edo eguzkia presentzia oso garrantzitsua da eta baita ere naturarekiko zuhaitz bat egotea adibidez ingurunean, ez? Mugitzen direla, soinuak, bai erakartzen dituen animaliak. Bistarako ere, ez? Bistarako dudari gabe, ez? Eta gero ere bai zen, etxe bat aurrean baldin balkoia, baina etxe bat aurrean edo horizontea ikusteak, ikusten horrek, barne arnazketa bat bezala egitea. Ikusten hor, badaudela hainbat gauza, terrazaz aparte, norberak egin duena, eta nik uste dut kontzientzia hori hartu izana oso positibo izango dela aurrerantzean. Argiari ere erreparatu diogu, ez bakarrik, ez? Argi etxean egon garenez, batean konturatu gara, etxeko ze espaziotan, ze ordutan, argi gehiago dagoen, ez? Aipatu dut, ez? Deno bilakatu gara arkitektu, txiki etxean, ez? Seguro, eta segurazki moldatu egin dugu espazioa, edo yoga egiteko gauza konpondu, eta ze leku da egokia horretarako. Baita ere, batzutan entzun izan dut, Skypeko zer ikusten den atzealdean, ez? Hau da, zer den bestez, publiko egiten dudan, nire etxe pribatutik publiko estena hori zein izango litzatekeen. Liburuak, lora bat,
neutroa, ez? Nik uste dut hor ere bai, egon dela beste maila batetako hausnarketa bat, etxearen espazioari lotuta oso interesantea, ez? Balkoiak eta terrazak gainbaloratu egin dira, ez? Total. Bai, bueno, a ber, nik uste dut, betidanik denoi gustatu izan zaizkigula, ez? Orain, bueno, bai, horren booma dago, nik uste dut bere neurrian jarri behar dela, ez? Bestelako balorazio batzuk egin behar dira horrekin batera, ez? Naturaren presentzia nire ustez klabea da, ze igual ez daukazu hori kanporatzeko, baina bestelako egoeratzuk espazioare bai, bueno, egin dezakete, edo ate irekidurak, ez, nolakoak diren. Agian ez duzu gorputza atera, baina leihoa goitik bera eta irekial, ez, azkenean, bueno, haize edo kontaktu, ez, azalera horren inguruan hitz egin beharko genuke. Bestetik ere, galdu egin dira eta sensazioa dugu guk ere itzialdi honetan, konturatu garelako, etxe kolektibo horietan espazio komunak galdu egin ditugu. Eta gogoan dut, lehen agian gehiago zeudela espazio komun horiek komunitatean erabiltzeko, ez? Bai, orain oso, bueno, etxe pribatua eta gainontzekoa da, justu eskilara kaxa, ez? Eta egia zen, arkitektoen kolektibotik, aspaldiari ginen, ez? Cohousingaren inguruan edo jende adinduekin, hori rebindikatzen, ez? Bueno, hori prozesu bada, ez da bakarrik espazioa, baizik eta komunidade bat eratzea espazio horren inguruan, ez? Espazio ez da bakarrik, espazioa aukera bada bizitza kolektibo bat sustatzeko. Orduan, prozesu horiek, horren balioaz jabetzen garen heinean, seguro implantatzea posible izango dela, baina bai etxealdia edo itxialdia espazio eman komun batzuekin, beste arnasgune bat izatea etxeak onak dira, ze nukleo familiarra, edo etxearen inguru horretatik ere bai ateratzea eta beste kontekstu bat izatea, beti aurpegi berdinekin ez ikusteko uste dut ere bai positiboa izan daitekela, espazioen eta pertsonen arteko konbibentzia horretan. Sentsazioa dugu gero eta etxe txikiagoetan bizi garela. Hirian ere, Bai, sentsazioa ez horrela da. Bai, alde batetik dago espekulazioa, edo ateratzea, batzuk espekulazioa, beste batzuek esan dezakete errendimendu gehiago ateratzea eraikia dauden etxe bizitzei, eta nik uste dut ere bai hori ere esan behar dela, etxe handiegiak gure bizi pertsonak txikitzen edo, garai batzutan txikiagoak, edo beste garai batzuekin konparatuz askoz gutxiago bizi gara espazioetan, eta hori izan da arrazoi nagusitako bat, eta gainera horrek dakar, diruaz ekartzen duela, baina hor badago arrazoi demografiko bat eta erreala dena, baina, igual gogoeta bat egin behar dugu, etxe pribatua txikia izan daitekela, baina beste espazio ekstra batzuk izatea, ze igual momentu batean txikia gara etxean bizi garenak, baina beste momentu batzutan jende gehiago gara, hau da, berriz ere moldagarritasun hori posible egitea. Baina bai, etxeak txikiak dira, baina egia da etxetan oso denbora gutxi. Gizarte garaikidean, lanean, denbora asko kanpoan gaudela, eta orduan, igual hori ere ez dugula inbeste baloratu, Orain, baloren jarri dugu, justo, etxea bilakatu delako, 24 orduak, baina hori ez da sekula gertatu, zegu sekula gertatu. Oporraldietan beti ere bai da etxetik kanpo, Bai, alde egitearen beharra izaten dugu, Honek guztiak ekarriko du etxeak eraikitzeko eta planifikatzerako orduan aldaketarik. Aipatu duzu dagoeneko arkitektu batzuk, zibiltzala, espazio komun horien naturaren presentzia eta abar, aldaketa batzuk. Baina itxialdi honek ekarriko du aldaketarik? Bueno, ni ez naiz orgina, baina nik uste dut ez bakarrik etxeetan, baizik eta oro har, aldaketak etorriko direla espazioari lotuta, eta dudik gabe pertsonalki bizi izan ditugunak gure gorputzean geldituko direla.
Beraz, bai, espero, igual destio batetik hitz egiten ari naiz momentu honetan, baina bai, aukera bat izatea gutxienez berpentsatzeko, eta bai iruditzen zaidana da, orain autoekin oso erraz ikusten dugu, bizikleta edo oinezkoentzako espazio gehiago, hori da rebindikazio bat, aldarrikapen bat, hirigintzatik aspaldi, genero ikuspegiarenetik ere bai, bizikleta elkarteak, hau da, leku esparru guztietatik aldarrikatzen zen gauza bat, eta beti izaten zenez, hau oso zaila da egitea, edo jendere izaio gustatuko, horrelako aldaketa bat. Eta nik uste dut, esperientzia honek, laborategi intentsionek, zenbait gauza planteatzeko bideak ireki dituela. Errezago jasoko dela, aldaketa horiek egiteko garaian. Etxebizitzen bizigarritasun dekretu berriak egin beharko dira, horren arabera eraikitzen dira etxeak, ez? Bai, nik bai entzun dut Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailetik, justuan hori, ez? Orain gertatzen ari da, justu repasatzen ari da, zeintzuk diren oinarri horiek, ezin dugula bizipena alboratu, eta orduan, bai hasi beharko genukela, horrelako hausnarketa sendo bat zer den aplikagarria edo zer eraman daiteke hau arautegitara. Arautegi batzutan zentzu honean egiten dira, baina ondorio txarrak izaten ditu, baina, hausnarketa mailan interesante iruditzen zait. Zein faktore hartu beharko lirateke kontutan, edo zure ustez zer izan behar du ezinbestekoa? Hori, esentzialaren gaia beti da, hainbeste egoera kontutan hartu behar dituzunean, hori, saiatzen zara onura garri izateko, baina nik momentu honetan espazio amankomunen gaia uste dut horri heldu behar diogula. Komuna denean, alde batetik komunidadea lantzen da, eta hori koronak ere bai, jarri du mahai gainean, eta espazioekin erlazio handia dauka, eta espazio horiek komunidadeanak, igual ez dutenak helburu jakin bat, gauza askotarako baliogarriak izan daitezke, eta nik uste dut etorkizunean horrelako espazio gehiago behar izango ditugula. Hau da, zehazki ez direnak, ezertarako eta gauza askotarako baliogarriak direnak. Guzti honek argi uzten du pizka bat, merkatuaren gehiegikeria eta espekulazioari ere frenoa jarri behar zaiola? Gizatasun gehiago izatea gutxienez, etxea pentsatzen dugunean, eta balkoiak zergatik, hau da, asko atera da berri paperan, baina zergatik galdu ditugu balkoiak, arrazoi espekulatibo batengatik, azalera galtzen zen espazio bat, eta orduan nahiago genuen etxe barnera eraman. Orduan, badago lotura oso zuzen bat, beraz, betiko leloa, etxebizitza oinarrizko eskubidea dela, eta orduan, horri nola muga jarri. Historian egon dira beste pandemia batzuk, eta pandemia horiek ekarri dute, hiriaren antolaketa edo etxeen antolaketa ezberdina, kolera, peste, beraz honek ere, pentsatu aldugu ekarriko duela, aldaketa? Nik uste dut mugikortasuna izango dela klabetako bat zentzu horretan. Higienismoa izan zen garai batean, garbitasuna, eta orain gure garbikatasuna airearekin erlazionatzen du, ze justo COVID-a gure arnasketa eta gure estresa jarri dio begira da. Eta orduan iruditzen zait, gauza askorengatik ere bai, justo iruditzen zaidalako trantzizio, klimaldaketagatik trantzizio egoera baten abiapuntuan gaudela edo pentsatu nahiko nuke, eta mugitzeko moduak klabeak dira, eta auzoen hori 15 minututako auzoak edo auzo bizitza hori ere bai sustatzea oso garrantzitsua izango da. Orduan, mugikortasuna autopribatuaren hori, Nissan eta hemen ikustu jagogo eta hori ekarriko dela, eta horrekin batera nola mugituko gara, eta zenbateko beharra izango dugun, gure bizimodua egiterakoan, distantzia horiek egin behar izateko. Oso ohituta egon gara, hemen bizi eta Euskal Herriko beste hiri batean lan egitea eta joan-etorrian ibiltzea, Hori ere berpentsatu beharko da,
Nik uste dut hori da mahai gainean daukagun galdera, baina alor guztietan. Gertatzea espazialki, eta ekonomikoki ere bai, azpiegituretara dedikatu da diru inbertsio handia, zergatik horrelako bizimodua egiten ari ginelako. Orduan orain, azteko petrolea, gauza asko daude mahai gainean, esateko, eta zentzurik aldauka, hemen bizitan, edo igual, hainbeste joan etorri egin behar dugu, orduan hor, berkokatze bat egin behar da, baina lurralde mailan iruditzen zait, oso gai politikoak direla eta maila kolektiboan hausnartu beharrekoak, eta asko dira, oso elkar gurutzatuak daude. Etxeak aipatu ditugu, mugikortasuna, eta gero gertatu zaigu, faseka, konfinamendu hori apurtzen joan garela, edo leuntzen joan dela, eta ondoren batean kalera atera gara, orduka, txandaka, eta bar. Eta orduan konturatu gara, hiria ere ez dagoela prestatuta, behar bezalako distantzia neurriak eta segurtasun neurri horiek mantendu ahal izateko, hiria ere birmoldatu behar dugula, edo beste era batean pentsatu behar dugula, edo eraiki behar da. Nik uste dut, koronavirusa esaten ari dena da, oso errentagarritasuna, espazioaren aprobetxamendu maksimo horretara joan garela, eta hori, hori berpentsatu behar dugula, horrela ez dugula funtzionatzen, hori ez dela osasungarria, hori ez dela bizitza aurrera emateko espazio bat. Kalearen espaloia argi dago, autoak kendu digu. Autoak kendu du espazio hori, orduan hor, errez, ez dena errez, baina mugikortasun ereduaren berformulazio batekin batera etorriko da, auto gutxiago izatea kaleetan, eta beste modu batzuk egon beharko dira mugitzeko, eta baita ere distantziak txikitu beharko dira, lana lehen komentatu duguna, eta iruditzen zait ere bai, saiatu garela espazioari errentagarritasun edo probetxu handia ateratzen, ez dakit, tabernetan ere bai dagoen arazoa, lehen 15 mahai ateratzen ziren ekonomiko rentable egiteko, eta orain koronavirusak esaten dugu ez dela, orain beste dimentsio batzuk behar direla. Beti, hau ez da gauza berri bat, irisgarritasunagatik, egokitzen joan gara hiria, eta beste behar batzuk sartzen direnean, gizarte bezala, azkenean espazioak transformatzen joan dira, ez dira beti horrela izan. Hala ere, espazioak transformatu daitezke errez eta arin, entzun izan zaitugu, agian hartu daitezkeela erabaki batzuk, espaloi batzuk handitzea, espaloia berez berregin barek, eta hola, ez? Karo, hortatzen dena da horrek arazo strukturalago bat ekartzen duena, mugitzeko beharra duen horri ere bai, erantzun bat eman behar zaio. Orduan, bai badira, behin-behineko, edo probatzeko, edo azkar batean egiteko gauzak, eta low cost izan daitezkenak, eta beste batzuk, beste gogo eta maila bat ekartzen dutena, dira mugitzeko ereduan. Baina bai, badaude, ez du zertan aldaketa gainkostu handia ekarri behar, nik uste dut gehiago ekartzen duena, pentsatzeko beharra. Mugikortasuna aipatu duzu, mugikortasuna bai dela, izango dugun arazoetako bat, dentsitatea ere, agian, Bilbon jende asko bizi garelako, eta horregatik, agian orain sentitzen dugu momenturen batzuetan ez daukagula espaziorik, edo? Horrela, bilera, intelektual askoren bilera bat entzuten egon nintzen hiri Paris, Londres, eta haiek esaten zuten ofizina leku asko hustu egingo zirela. Azkenean, berrokitzapen honetan, segurazki lantokien, gutxipen bat, ez denak. Eta honekin esan nahi dudana da, dentsitatea, nik bai uste dut dentsitatea ona dela, baina ikusi behar da, hori nola mainatzen den. Hau da,
ez zait iruditzen erantzuna izan behar duenik, ez behe dentsitate, ez, denak lur kontsumo batera eta unifamiliarretara joan behar garela edo txalet eredua dela hoberena, ez? Horretarako ere ez daukagu lurrik ere, ez? Euskal Herrian ez zinetek egin, baina, teorikoki ere, ez zait iruditzen, azkenan komunidadearen lanketa hori eta, garen biztanlego kopuru bai iruditzen zait, hiriak hobetu behar ditugula, ez? Hobetze horretan egon behar lukela, eta segurazki, igual momentu honetan, gutxiago behar baldin badira lokalak, igual transformatu behar ditugu etxe bizitzetara, eta orduan beste dentsitate altuko espazioak, edo jende hori mugitu beste leku batetara, edo horrelako planteamenduak etor litezke. Aipatu duzu, ez? Espazioaren birmonolaketa dagoeneko ikusten ari garela, ez? Dendetan, tabernetan, baina hor bada erronka handi bat, hezkuntza dugu, ez? Ikasturtea hasi baino lehen, oraindik ere, hau bukaeran dago, baina datorren ikasturteari begira nola antolatuko da espazio hori, ez? Eta hori ikertzen zebiltzaten koronavirus krisi hau baino lehenago, ez? Eraldaketa hori egiteko, orain begira, baizik eta lehendik ere, bazebiltzan ikerketa bat egiten, ez? Hezkuntza zentro horiek nola eraldatu. Orain inoiz baino garrantzitsuagoa izango da hori, ez? Hori aztertzea. Nik uste dut orain ikastetxeak daudela šok batean, ez? Eta egoerari nola baita aurre eginez, ez? Baina egia da, ez bakarrik Euskal Herrian, oroar mundu mailan fenomeno bat gertatzen ari zen, eta da ikastetxeak eta aurreskoletako espazioak, ez 19. mendeko ereduekin ari ginen, ez? Hau da, gartzelen sistema edo antolaketa sistema batekin, ez? Eta orduan, pedagogia momentu honetan, gai pedagogikoek behar zuten espazioak eraldatzea. Orduan, gertatzen ari da ikastetxe askotan, tabikeak bota, bestelako espazio batzuk sortzen ari zirela, pedagogiaren behar batengatik. Eta nik uste dut berriz ere, espazioak eraldatu behar baldin badira, orain etorriko den beste egoera bat dela eta, pedagogiatik hasi behar dela, ez? Hezkuntzako espazioak pedagogia eta arkitekturaren elkarlan bat delako. Eta batzutan pedagogia bere aldetik joan da, eta batzutan arkitektura bere aldetik, ez? Eta uste dut, gure ikerketaren funtsa azken hori zen, ez? Eta ari gara, ez dakit, bi buru bere kabuz pentsatzen, eta azkenean elkar ulertze bat eta elkarlan bat egin behar zuten. Eta egin behar da. Orduan, hemendikan aurrera, lan prozesu horretan zeudenak, badaukate gutxienez, trebetasun hori ez, espazioari begira ari zirela, ez? Eta hausnarketa hori aurreratuta, eta horiek ez daudenak, orain hasiko dira esaten, ez da bakarrik orain zer egiten dugun, ez? Baizik eta zer egin nahi dugun, ez? Gure ikastez, ez nahi dut. Guztut, galdera sakonago bat. Interesgarria izan daiteke, ez bakarrik, datorren ikasturteari begira, baizik eta pedagogiari erreparatu ere, eta eraldaketa bat egin, ez? Hori da. Eta ez baldin badaude prozesu horretan, orduan ez dute segurazki espazio hain modu strukturalean aldatuko, baizik eta, igual altzari egintza izan daiteke, ez? Nik orain, gure ikerketari dagokionez, transformatutako espazioiek, hau da, askoz ere gela multianitzak eta horrela zeuzkaten beirate gehiagoekin, eta aukera gehiago daukaten egoera berritara egokitzeko. Hori da, hori litzateke galdera, ez? Espreski hori zen pedagogiak eskatzen zuena, ez? Pedagogia bai, ez da beti berdin, eta depende klasea, esan nahi dut, ez? Badauka, depende, ez? Hori, depende, ez? Dagoenaren arabera, baliabideen arabera, espaziora egokitzeko behar hori. Orain, koronavirusa jarri digun eztabaida honetan aukera hori badago? Hortxe. Etorkizunera ere begira, eta gemiltzan, hau baino lehen hortaz hitz egiten, klima aldaketak ere eragina izango duela, ez? Eta hori ere ez dugu ahaztu behar, ez? Badira parametro batzuk haien, atera ziren, ez duela asko, ez? Itxasoak gora egin ala, baina Bilbo hau dena urez beteko litzatekela, ez? Eta hor ere hirigintzak badu ere zer esana eta egin beharra, ez? Ezkenik ulertzen dut koronavirusa dela klima aldaketaren prozesuaren barne ulertu beharreko gai bat bezala.
batzutan koronavirusari galdetzen digutenean, arkitekto edo hirigileei, zuzenean, koronak ekartzen dituen galdereak, horiek dira gai alor batzuk, baina klima aldaketak, beste horregatik iruditzen zait mugikortasuna dela eta noski klima aldaketari egokitzeko lehen pausuan gaudela. Eta koronavirusak mugikortasuna ez dakit, norbaitek duda baldin bazeukan, erantzun askar bat, berandu edo ez dakit, baina ipurdian zistada bat eman digutela sentitzen dut, eta uholdegarritasuna, baina baita ere mendien egoera, basogintzak, azkenean pobretu egiten dugulako eta zute arrisku gehiago dagolako, en fin, energia ere, arazo bat izango da, noski, bai, eta gure dekanoatzatik, arkitektualkaduntzatik esan zuen, koronavirusa gertatzen baldin bada neguan, agian etxeak energetikoki prest ez daudela hitz egingo genuke, ez? Beraz, bai, noski, hor, daukagun parke eraikia eta urbanizatua, egokitu behar ditugu klima aldaketak jarriko dizkigun erronkei. Hirigintzak beraz erronka asko ditugula. Bai. Hirigintzak eta komunitateak, Eta komunitateak, bai. Bueno, hemen utziko dugu, plazer bat izan da, Ula. Batean jarraituko dugu gai guzti hauen bueltan berba egiten. Ondo. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi,